Badagoena da, astun izan nahia. Bergogoratu, gure ahots lakartuek, oraindik ere Loreleiren aldarri bat baino gehiago, botatzeko gai direla, ez? Eta gero badago dei bat Lorelei guztiei, ez? Hau da, emakumetasunaren barne gogo eta hori daukaten guztiei dei bat, ez? Duela 25 urteko Lorelei beste bat zen, beste bilaketa bat egiten genuen, baina gurekin batera sartu egin da. Nahiz eta lurperatu genuen, lurpetik atera eta ez da oso ongi kontserbatu gaidanez, eta bai, aurkeztu duguna da, 50 urte bueltan dagoen Lorelei bat, eta bere gain hartzen dituenak, haur baten azala, 80 urteko baten begiak, eta bertan bildu nahi ditugun, emakumetasun hori biltzen dituzten ahots guztiak, ez? Autorreferentzialismoa edo norbere referentziak presente da diskonetan, aipatu dut, batzuk zehazki, eta besteak nahi gabe agertzen dira, imaginario propio baten isla edo, baina akaso Lorelei zalearentzat gogorra da entzutea erre dela, irigorria. Ez dakit zenbat duen errenuntziatik, zenbat zirikatzetik, eta zenbat lizentzia poetikotik ere. Danak bildu dituzu hor, egia esan norberak har dezake erreda irigorria esaldi hori nahi duen moduan, ez? Garai baten esaten genuen, ez bada irigorri bat, ipuina astera doa, ez? Gero irigorritik liburua etorri zen, eta gaur egun urruntzen ari gara, ez? Urrundu, baina aipatzen dugu moduan, ez? Sortzeko, berriro ere sortzeko, ez dakit, jantziak ere erregin behar dira, ez? Iruditeria guzti hori erregin behar dira. Berriro hartzeko eta gure kasuan ez dugu askorik asmatu. Nire literaturaren, nire poetikaren alfabetoa diskon eta murrizten da. Azken finean hemen dago nire iruditeria guztia konprimitua, ez?